Ernesto Prat Urzainki idazle nafarrak muga hautsien hegalak eleberria kaleratu du. Lurra, larru, larra. Trilogia ixtera dator lan hau. Oraingoan, pilpilean dagoen gai bat aukeratu du egileak historia ontzeko. Migrazioa. Liburu honen kasu zehatzean aurkituko duguna izango da pilpilean dagoen gai bat dela migrazioarena eta novela baztanen dago kokatua muga herrian nolabait errateagatik eta realitate horren baitan migratzaile hauen pasa pandemia garaitik ona. Telleria izeneko egitasmo urbanistiko espekulatzailearen goraberak eta zehatzago honen kontrako borroka izanen dugu osagaietako bat. Eta azkenik, 20 urte lehenago, Ituizko urtegiaren testu inguruan artezki izeneko dinamika hartuko du tokia ere bai, osagaiez osatutako saltza edo entsalada honetan. Novela beltza da, baztanen girotua, pandemia garaian, eta apur bat aurreko bi liburuak bezala datorrena baztango argazki turistiko hori apurtzera. 3 liburuetako sagai nagusinetako edo sagaia baino aria da pertsonaia bera, lehenbiziko liburuan Lurra izenarekin ezagutzen duguna, bigarrenean Larru eta kasu honetan Larra izenarekin agertzen dena, Eta bere garapena edo bere goraberak eta joan etorriak dira apur bat trilogiari zentzua ematen dionena eta lotzen duena, Hau neska konpromiso militante batekin, arlo diferentetan, lurraren defentsan, feminismotik eta kasu honetan hartzai dugu, gazna egilea eta barazki saltzailea. Kasu honetan, lehenbiziko liburuan droga konsumitzaile ohikoa da, horrek arazo batzuk sortuko dizkio, bigarren liburuan bere burua desintoxikatzeari ekiten dio, bere gorabehera guziekin, eta 3. liburu honen kasuan erabat sendo eta konbentzitua aurkitzen dugun protagonista da, eta ibilbide guzi horretan eta egoera guzi horiek apur bat baldintzatzen dute hartu behar dituen erabakiak eta modu horretan salsa pixka bat ematen die tramei eta novelari. Ez da kasualidade hutsez urtarrilan aurkeztea novela, izan ere hurrengo astean ospatuko da Hil Beltza Euskal Novela Beltzaren astea eta programaren baitan dago liburu honen aurkezpena eta pixka bat liburua bera baino gehiago trilogia landuko dena, solasaldi batean. Eta hortara dator oraiko aurkezpena eta urtarrilan aurkeztea, hau da Hil Beltzan atsekin eta atsegabe aurkeztea.